Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más juntado, no me digan más. Iziar Bollainen Juli Filmak, Donostiako nazioarteko zinemaldian berriki aurkeztuak, Carlos Acostaren bizitza irudikatzen du. Aur kubatar baten haurtzaroa erakusten digu. Txikitan, ez zuen dantzarako inolako bokaziorik, baina gerora nazioarteko baleteko dantzaririk ospetsuenetakoa bihurtu zen. Horren adibide da, Kubako Ballet Nazionalean, Houstoneko Baletean, Parisko Opera Baletean eta Londreseko Errege Baletean aritu izana. Juli, baina, ez da pelikula politikoa. Historio bat kontatzen du, eta dirudienez, hori ez da izan zenbait edabideren gustokoa. Esaterako, ABC-ek filma kritikatu zuen, Kubako egoera politikoaren eta sozialaren gaineko aipapen gutxi eta lausoak egiten dituelako. Juli aztertu zuen testu berean, egunkari espainiarrak Alpha the Right to Kill pelikularen berri eman zuen. Film horrek Filipinetako narkotrafikoa eta giro marginala ditu oinarri, baina kasu horretan, arraroa gero, ABC-ek ez zuen faltan sumatu herrialde horretako egoera politiko eta sozialari buruzko aipamenik. Kuba laidostatzeko aleginean, ABC-ko kasetaria barregarri geratu zen. Beresanetan, Juli filmatu zen Habana eder batean denborak eta iraultzak eraikinen fatxadak eta autoen karroseriak ondatu aurrekoan. Hitz harrigarriak zinez. Izan ere, pelikula ezen iraultza aurretik filmatu, iaz baizik, eta 80ko eta 90ko hamarraldietako Habanan girotuta dago. Aipatu egunkariaren zein Espainiako estatuko beste zenbait edabideren aburuz, esate baterako, El Mundoren iritziz, azpimarragarriena da Carlos Acosta dantzariak bizi izan zituen miseria eta pobrezia. Premia gorrienean bizitzetik mundu osoaren aitorpena jasotzera igaro zen dio El Mundok. El Españolen berriz, hauze irakur dezakegu. Bere patua zen, uartean gozea jota hiltzea, baina bere berezko talentuak leku bat gordeta zion dantzaren historian. Jakina, galdera da. Latinoamerikako eta hirugarren munduko zein beste herrialdetan, non miseria eta gozea ez diren kazetari baten aho berokeriak, gertatu ohi da auzo xume bateko aur beltz bat, estatuko arte eskolak doako prestakuntza eman eta gero, nazioarteko baleteko izar bihurtzea eta helduaroan jaioterrira itzultzea, prestakuntza eman zion estatuaren laguntzaz, dantza konpainia bat eta dantza eskola bat sortzeko? Bada, Kuba, Carlos Acostaren beraren hitzetan, artearen eta dantzaren herrialdea da. Izan ere, bertako sistemak etengabe sortzen ditu dantzari paregabeak, aparteko maila dutenak. Acosta dantzak 2016an Kubako Kultura Ministerioaren eta Londreseko Sadler's Wells antzokiaren laguntzaz Habanan finkatu zuen konpainiak, gazte ugari biltzen eta prestatzen ditu, eta bat egiten du ibilbide luzeko Kubako Ballet Nazionalaren edota Kubako dantza garaikidearen lanarekin. Baina gogora ezagun, Juli film bikaina da, horize besterik ez. Talentuaz, esfortzuaz, nostalgiaz, adiskidetasunaz eta hobetzeko nahiaz hitz egiten digun kontaketa ederra. Horren bestez, zinema kritikariok, zer deritzozue politika albo batera usteari?